Bueno, Unai Etxana oin Amaia hartuko dio, eta berarekin lebatza prestatu behar du, eta hortarako erabili dut, beira, oin errezeta zarren atalerako badukate beste liburu bat, eta, bueno, zarra, 79koa, ez da zarra, zeni 74koa naiz, eta naiz zarra, orduan, urteatzu baditu, eta hemen dago, merluza a la sidra. A la sidra, baina hau gaizki dago. Izan behar zen, merluza a la euskal sidra. Bai, gaur egun bai. Gaur egun hori da. Legatza euskal zahardotan. Eta, bueno, esan du baitu, erzeta aparta gaurko gaiarekin prestatzeko eta garai batean, hori bai, lehen biok egon gara Maia eta mi, hemen zahardo botila ikusten dena, niko zikina, marketingean zuten, gehi gastatzen garai batean. Ez zuen pentsatzen hortan, ez. Etiketa gabe, ze garai batean, ni hori goratzen ez, etiketa ariketa ez zuten. Ez, eta ez hainbeste denbora, etiketa sortu zenetikan, ez da hainbeste denbora ere pasa. Hori da, hori nik ezagutu dut, orduan aldatu da orduan. Bai, botila behare aldatua, hoi botila ilunagoa da, gaur egun botila argiguak dira, eta... Bueno, oberako bada. Bai, aldatzen goaz, garai berritara egokitzen goaz, eta hori, bada ez, zuen turismoa sustatzea, ez? Euskal Zahardoaren horre zuen ideietako bat bada, ez? Bai, hori da, bagoaz urte batzuk turismoa badatorrela, batez ere frantsesak, ez? Izan diabetidanik gertutasunagatik bisitatu gaituztenak, eta, bueno, produktu berriak hasi dira sortzen sagardogileak turismo hori erakartzeko. Ez bakarrikan kanpoko jendea, bertako jendeantzako gauza berriak ere sortzen hasi dira. Gauza da, zigor, badakizu lehenoko bezeroa, sagardotegitako bezeroa, 40-65 urteko gizona izaten zen. Eta astean 3-4 aldiz juten zana. Hori orain aldatu da orain familiak, emakumeak, turistak bisitatzen dituzte sagardotegiak, eta hori dela eta sagardotegiak egokitu behar dute eskaera berri horretara, jende berri horretara. Bai, ez, eta zer, egokitu dira? Oaindik lana dago? Oaindik lana dago, baina lan asko egiten nahi dira, profesionalizatzen nahi dira, produktu berriak sortzen, lehen oitzen dan bezala unaiekin muztioak, jatorri deitura, sagardo kriantzak, apardunak ere badira, sagardo ekologikoak, bai, bezero mota ezberdin horri edari ezberdinak emateko, baina gero zerbitzuetan ere berrikuntza handiak egiten ari dira. Txotxaz gain, txotxe esperientzia da, betidanik sagardotegiak zerbitzu bezala eman duen nagusina, baina gaur egun ere badaude bisita gidatuak, badaude kontzertuak, tailerrak umentzako, familientzako planak, eta abar luze bat. Jende asko, ez daki hori, eta hori, bueno, nik uste dut, Errioxan da urte batzuk badamazkite egiten, upategitara bizita, eta azkenean dena erakustean nola dan. Eta hor, bueno, turismo bat dago, eta jende asko juten dara hortara, eta nik uste dut hor badagoela, nun behiratu, eta pixkat hortik tiraka, ez? Bai, hori da. Azken finen da, erakustea zer dagoen produktu honen atzean. Zer dagoen botila hauen eta sagardotegien atzean. Dala familia oso bat, ofizio bat, hizkuntza bat, histori bat, kultura oso bat Euskal Herria lurraldeakin lotuta dagona. Eta bisita gidatuen bitartez lortzen dugu gure produktua balorean jartzea hori dena erakutsiz, ez atzerritarrari baizik eta bertakoari ere gogorarazi nondik datorren edari hau. Bai, bertakoak azkenean bakarrik dakit hori, bai, sagardotegitara nik uste dut hor atzean zegoeten gehientxunok noiz bait bizitzan juntzaetela, baina gehiago bada ere, bakarrik ez da. Sagardua txotxetik edan da, txuleta eta janda, listo, ez. Hor badago, unai kontatu dena, ez pixka dana historia, nola prestatzen den, eta famili bat atzetik, eta lana, lan asko. Asko. Gulanien hasi beharko gara. Baitare, bastako etorri da. Arrautza bat egozten, hemen, tipula behar dut txiki inda. Bale, eta ni bien bitartean ingo dut, garai batean, lebatzan nik, txorienen, zekun ez du prestatu lan, xerratan. Nik lehatza xerratan ni beti normalia gustatzen zait, bi solomoak atara, eta ez zurri gabe eta garbi jatea, ez, lehatza. Baina, lehen oso ohikoa da, eta gaur egun egia esan, oraindik arrandi egitara juten ganen, jende heldu ikusten duzuena, normalia nola eskatzen du lehatza? Xerratan, beti, bi xerrak eta gero zurrak eta txupatzi eta gustatzen da. Eta, barrez eta ikaso eginez, hemendik atako ditut, hemen jatetxe baten egongo ginen, hemendik moztuko genuen, eta hau utziko genuen, kogotia, txingarretan erreta, o labian egin da iteko. Baina, guk holakorik ez daukagunez, denak hartuko ditut hemendik, eta lau zerra moztuko ditut, hau gero hau nahi prestatu.
txoixokin gozekin gatu dela, eta... Hori da. Bai, ze hemen ekipokoak, txoixua, zemate, ikusi zuela ibili dien, ez? Bai, azkar bukatua txoixoi, oso una momentzean. Goxoa zeban. Nik geroak utziet. Aurreno eta arraia, ez? Nik hor gero pentsatzen egon, ez? Baina txoixua gehiago sarrerako bat emoten du, ez? Bai. Bueno, hor, biru, eta, hau, nolen got, ba? Olain lodia... Bueno, hau razio txikian itzako. Venga. Eta hiru. Listo. Hau esek, jarri baritut, lehengo limoitan, ontzi batean, eta baratxuri atal batekin, jartzen du limoi erdien sukuarekin bustitzeko, eta hauek utziko ditu hemen pixkat ontzen. Limoi erdiren sukua, eta gero gatz pixkat, eta baratxuri atal bat. Eta hau garbitu. Eta hor, bizitak iratuetan, horietan da, zer ikusiko du jendia, gero, zer aurkituko du, zer daukazue? Bai, bizitak normalian hasten dira sagastitatik, ez da. Gure produktuan nondik datorren erakusten zaie, hau da materia prima edo delakoa, sagarra, erakusten zaie ze sagasti mota dauden, ze sagar bariedadekin itenan sagardoa, eta aldi berian zerretarari jartzen zaio sagarra biltzen, ez? Normalean gustatzen zaio olako esperientzik bizitza eta kizkia eta xistu hartu, eta sagarra biltzen jartzen da atzerrikoa. Atzerrikoa zein bertakoak ere, hori da. Ondoren elaborazio prozesua erakusten da, makinaria, hau da tolareak, dekaptazio upelak, upeltegia ere bertan erakusten da, eta baldin eta ze garai den, adibidez, sagardoa elaboratzeko garaia da irailetik azarora, garai hortan barin badago bisitak idatun bat, momentuan ikusten du bisitariak nola egiten den sagardoa, ate irekiak ere antolatzen dira erakusteko momentuan hori ikustezan bai sagarra elaborazioa hasieratik bukaerara. Poritena nahi dut esan, garai hortan jutea. Hori da, sagastiak sagarrez betete ikusi eta sagardoa egiten ikusi. Eta, gero ere historian parte bat ere erakusten da, badaude sagarrotei batzuk 500 urteko baserriak dituztenak. Astar, hemen izan gendun baina. Hori da. Eta baserri tolareak dira eta oso erakusgarriak dira horiek. Historia handiko baserriak dira, eta hor etxearen familia zein historia kontatzen da. Jendeak gustoko du ezagutzea ze famili dagoen sagardotegi horren atzean, eta gero nola ez bisitak bukatzen dira beti dastatzen. Txoixo mutur bat normalian, sagardua nina, eta sagarduaz botilatik zein txotxetik probatzen ematen da, eta hori izaten da bisitetan momentuik oberena. Eta hor, kanpotarrak etortzen diren, bertako ze jende asko harrituta gatuko, nahi dut izan, ez dakitalako, ose izaten da gehien atentzio gehien deitzen diena? Historian partean normalean izaten da badakigu denak sagardua historia handiko produktua dela, baina kontatzen degunean leontzien historia, eskorbuto gaixotasunaren histori hori, jendea hor interesatua agertzen da, ez? Garai bateko baserri toloreak ere sortu ziren sagardo produkzio ikeragarriak egiteko. Bertako konsumantzako, ze garai hartan ez egon beste edaririk, ura, baina batzutan ura txarra egoten zen, orduan zan edari nagusia bertako konsumorako, baina baita euskal arrantzaleen edarirako, ez? Baleak hartzera juten zianen, Kanada edo Terranoga aldera sagardo asko edaten zuten. Famatuak ziren mundu osoan arrantzale horiek, esaten zalako oso urrutira iristen zirala eskorbuto gaitza harrapatu gabe, ez? Eta historiaren parte hori izaten da interesgarria jendearentzako. Bai, eta jendia gero harritu da nik, lagunekin da nik pixkat hor baki zerbait, Hernanin portua auzoa daola, gero urpean gehatzen da normalean uholdia daudela eta jende harritu iten da, zeatik. Auzoa portua deitzen dena, garai batean hor kargatzen zilako, txalupak etortzen zila Donostitik, eta sagardoz gero itxasuntzietara ematen zutela sagardua. Horta Hernani, Astigarran gelditzen zela. Hori da, Urumea errekazan, ez garraio bide nagusia garai batean.
Tolare Baserretan Sagardoain, eta gero garraiatzen zen Donostira zein Pasaiara ere, Urumea ibaian zehar. Bai. Aha. Eta hor baukazue zerbait albaolakoakin batera, ero zerbait holan ze albaolak azkenean bauka lotuta dago, ez? Bai, hori da. Alde batetikan badaude pare bat sagardotegi Lizeaga eta Petrotegi sagardotegiek albaolarekin batera ala bat sortu zuten. Ala bat da garai bateko enbarkazio bat. Egurrezko enbarkazioa erabiltzen zana sagardoa zein barazkiak jeisteko Donostira. Eta hala hori sortu zuten eta proiektu bat daukate izena du da Urumea Sagardoaren ibaia. Orduan, hala hori batzutan martxan jartzen dute, adibidez Donostian egiten dugu sagardo apurua, ekitaldia, eta egiten dena da lehenengo egunean sagardo hori jetxi ala horretan Donostira gogorarazteko jendeai nola egiten zen garai batean, ezta? Hori segunetan izaten da? Hori izaten da abenduko zubian, abenduak 6-tik 10 bitartera izaten da normalean, eta jartzen dugu bulebardean baserritolare bat. Karpa bat, baserritolari itxurakin, eta barrukaldea sagardotegi zar bat izango balitz bezala, tolare zarrekin dekoratuta. Juna, apuntatzen agendan, aurten abenduan, bakizue, erresil sagarraken daukazue, erresila bisita iteko aitzakia daukazue, eta nera aurkituko zu, sagarrarekin sagardo bakarrik ez, beste hainbat produktu egiten direla eta horiek ezagutzeko, eta gero, ikusteko hori politia dela baita, nola garai batian, Bai, hori da. Alan zehar jeisten dira produktuak, baina gero idipareakin ere, baserriraino herritikan garraiatzen da sagardo hori. Eta oso deigarria izaten da, ez? Jendeak kaletikan zehar guaz, kalejirakin, trikitixatain bate produktua guztio berria ere jeisten da, eta dastatzera baten, eta hirien pase hori oso deigarria izaten da, bai. Eta gero, albaolarekin ere daukagun beste elkarlan bat da produktu bat sortu dugu, bai. Albaolan bisita eta sagardotegian bazkaria. Lortzen duguna, saiatzen ari gerana da gure sagardotegiak inguruarekin lotzen eta batez ere kulturalki zerikusia duten baliabide turistikoekin lotzen. Orduan egiten dena da bisitariak egiten du bisita bat albaolan, ikusten du nola ari diren San Juan Balearentzia eraikitzen, eta guztiz nola daukan lotura sagardoaren historiarekin, ezta? Eta ondoren juten dira sagardotegi batetara bazkaltzera. Plan bikaina, ez, Donosti aldera etorri astebukara pasa, eta nik uste dut, Donosti buelta bat eman, gero sagardotegia maskaldo, albaola ikusi, eta albaola, bi aldiz, hiru aldiz juteko aukera izan dugunok, nola hasten dan ikusten ari gara, eta merezi du, ni aurreneko aldian junitzen nian, planta bat zeukaten, eta azkenengoan junitzen nian, niko kaskoa inda daukate, eta pixkanaka hasten nahi dan, gure norbera nume txikia bezala hartzen da, eta oso politia da aurrekin juteko ondo azaldua dago, prozesu guztia nola zan, eta nola eramaten zituzten garai batean hori, baizala bitxia kupelana, kupelak putzak, gero olioa ekartzeko, desmontatu eta eramaten zituztela, eta markan kontua, eta oso politia. Bai, oso interesgarria benetan, eta ikasten duzu, gauza asko ikasten dituzu, aztuak edo daudenak, ezta, eta gure identitatearekin zer ikusia dutenak, bai. Webgunerik ero baukazue, ero zerbait horren ingo? Bai, hori da, webgune berri bat atera dugu, irubikoitza sagardoa.eus. Eta bertan azaltzen dira sagardotegi guztien berrikuntzak, sagardotegi guztiak, sagardotegi ezberdinen arteko ezberdintasunak, ez? Badago jendea juten dana jan bazkaltzera bakarrik, edo badago jendea planak bilatzen ditunak, edo produktu turistikoak bilatzen ditunak, webgune honetan iten ditugu bereizi eta bezero bakoitzari eman nahi duena edo behar duena. Sagardotegi guztik ez dira berdinak, ez dute berdin eskaintzen eta hori bereizten dugu, ez? Horretaz gain erreserba egiteko aukera ere ematen da. Orain arte funtzionatu dugu aldez aurreko erreserbakin. Orain aurten berrikuntza bezala, bezeroari eskaintzen diogu erreserba zuzenean egiteko aukera. Hau da, zineman bezala edo beste... Tokia baldin badago, aukera dago, Hori da, zuzenean egiten du, erreserbatzen du bere maila, eta ordaintzen du zuzenean, klik batekin. Nola aldatu dien sagardotegiak, Modernizatzen guaz, zigor, modernizatzen. Bai, aurki maira zerbitzatuko gaituzte, eta... Bai.
Alik eta komodidade gehien eskaintzen. Bai, baina, bueno, hori eskaini, berda, eta a ber, gaur egun, hemen izan ditugu bait, menua ez dala, itxia ez da ere, ze azkenean, bueno, ulertu beharra dago, gaur egun, alergi diala, ero barazki jalea diala, ero beti badaudela, ez, aukerak eta hortara behirikia daudela sagardotegiak, ez? Hori da, vegetarionentzako menuak daude, umentzako menuak daude, eta bar luze bat. Eta ardoa ere badago, ez? Sagardotegi batzutan, nik ardoa ikusi dut jendea eraten, norbait nahi baldin badu, ze beti dago arraron bat, sagardo ez zaiola gustatzen, beti dago norbait, eta beste labura erate dugu. Hoi da. Gomendagarrina sagardoa eratea, baino... Beti hori, nire lagun matin zioten. Juntzan Arabar Errioxa eta txakolina eskatu zion. Eta esan zuen, han zeuketela txakolinek. Ardo txuri oso ona zeuzkatela, eta txakolinek ez zeukala. Txakolina nahi bazuen eskatzeko beste toki batean, baina ardo txuria zeuela. Normala. Bai, toki bakoitzean dagokilona, ez da? Hori da. Eta azkenean, sagardotik batera da, basoaz, hombre, nik ulertzen du ez bazaizu gustatzen, gure eran, eta listo. Hori da. Derri hortuta, ez da oina. Pipermurro hori, behai, pusketatan... Bai, zatituko dut? Bai, zatite du, txikite du, nola jartzen duen, errezetan. A ber, nola jartzen duen? Bai, pusketa txikitan. Eta nik hemen, bitartean, a ber, kipula, erregosita, eta bain ingo duana da. Arrautza ostu zait, eta hemen gorringo atarako diot, eta txikitu behar da hemen, oin arbendol irina, irina dauko koiarakada erdi, arbendol irina koiarakada bat, eta izango da gero gorputza emango diona, gure lebatzon ingo dugu pixkat lehatz xerrak ingo ditugu horre pixkat erregozi, eta gero botako dugu gainetik, hemen atatzen dan... Eta nola ditzen da? Nola dituko nioken. Ore zoragarri hau. Izango da, perrexila, arrautza gorringoa, izan bezala, arbendol irina. Hau. Pixka txikitu, perrexila. Eta sagardo pixkatekin. Sagardoa, lengua. Ez du beste bat azkenean irekiko. Ze jente hori zaizuek egin basartzen holan, sagardo jente kastia, ze ikusi duzu, holan badukuzu egin duzue pixkat estadizti bat, ze jente, ze internetak indalako kontukin da, gehien kastiak egilko dira, baina... Bai, datu batzuk hasi geha biltzen. Da, garaian arabera gehien bat, ez? Txotx garaian batez ere muitzen dira taldeak, kuadrillak, gazteak, eta ja gehiago udarari begira izaten dira parejak, familiak, bai. Eta gero ere asteburuak, txotx garaian asteburuak dira nagusiki jende gehien biltzen den eguna, hori ere aldatzen junda, gauetan ez da hainbeste jende muitzen, eguardiak irabazi dute. Eguardia izan da hori oin, ez? Lehen nigoratzen ez garai batean, eguardi zein gau, topera goten zen, baina oin omen da eguarditan... Bai, larun batak eguarderiak izaten dira oso fuerteak, bai. Eta, gero ja udara begira zatitzen da, ez? Sagardotegien 140 edo bada urte guztian irikitzen dutenak. Eta askok ari dira esaten udara datorrela bigarren garai bat bezala, ez? Txotx garaia izan da orain arte beti fuertena, baina udara ere bilakatzen ari da beste garai oparo bat. Eta udarari dagokiena ez asko parejak eta atzerritarrak. Eta atzerritarrak eta zer? Bai, asko igotzen ari da, leheno frantsesazen atzerritarren artean nagusina, baina orain estatu batuetako jendea, Japoneko jendea, eta hori denai erakutzin barko zaio dana. Hori da, bai. Horriten dana da, eskaintzen ari gerana da, zerbitzu aldetikan arreta gehiago, ez, kanpoko jendeari. Zergatik erakusteko nola edan behar duen sagardoa, nola zerbitu behar duen sagardoa, hau da. Txotxe ikusten dute, kopel batea juten dira, eta lehenengo gauza denak argazki ateratzera juten dira. Eta gero... Zerbian! Hori da, eta gero harrituta gelditzen dira, ez? Joera daukagun sagardoa zerbitzeko txotxetikan. Orduan, esplikatuten diegu zergatikan hausten dan sagardoa, eta nola zerbitu behar duten, hau da, ez dutela baso osoa hartu beharrik, baizik eta pixkanaka nahi duten guztitan, baina pixkanaka komeni dela dastatzea sagardoak upel ezberdinetatik. Eta zergatik egiten dugun horrela, ez azaltzen. Badukala bare...
Arrazoia, hori da. Hori da, bai. Ez dala, bueno, gutxi ez duelako saldu nahi, ero... Hori da. Karo, doainik hemen musutu ordaintzen du, eta nahi du guztieran aldugunez, hauek gutxi ez. Eran behar dela, apurra eta tragoan. Hori da. Eta hori ez da bakarrik atzerritarrentzako, Ze hemen ere badauzka mordo bat, botatzen dietela, botatzen dut basua, goraino. Eta orduan, gutxi askotan, juna da, nahi beste. Hori da, eta dastatzen ez, azken finak usaiak ezberdintzen, kolorea ezberdintzen, kupel ezberdinetako sagardorik garai batean egiten zan bezala, ez? Kultura hori indarrean jarri berriz ere, ez? Bai. Bale, guk honek oin beharko duena da, hoxe, alde batetik 4 minutu edo 5 minutu txiko izkio, nahiko lodiak ditut, buelta emango diot, eta beste aldetik beste horren beste. Eta gero, bukaeran, piperrakin. Buelta ematen diren, piperra botako izkio, azkenan piper morroa egin da dago, eta bakarrik izango da lagungarri bat. Baina orduan botako diot, eta bukaeran baita, noski, nire hemen badez bada osai guztia begiratzen ditut, txirlak botako izkio. Usaitu. Earra usaia. Zaharduana. Bai. Zube ikasi duzu earrana, Bai. Hori astigarran esaten da, hori gure zuzendari jaunak erakutzi goz ondo, beti zahardua eranda gero, goxua baldin badaro, goxua ez, earra. Ze goxuaekin, bueno, hori zuen jaimo zuen. Erdipurdik eatzea goxuaekin, Bai, ze goxua, ze zahardua, goxua ez da ona. Earra. Earra. Hobeto gehatzea, bai. Zuri ben gainatu zaitu. Ez da guzu ideari. Han ite den lanan ni ez nahiz, hasti garrotarra, baina han lan eitet eta gauza pehatzetik joazti. Normala. Bale, oin, raziotxo bat atako dugu. Eta gogoratu behar dugu berriro, webguneana. Jendiak apuntatu, zartu eta badakizu, Gaur gauerako tokirik ez duzu izango, gaurko jatana lepo egongo dira, bete eta astebukarako bezaila izango da. Baina aurrexeo toki hartzeko eta zuekuen gunean hartu alda, sardoteetan. Bai, hori da, tokia maila hartzeko zuzenean edo produktu ezberdinak konsumitu alizateko, Sagardo Arrut da sagardotegikin batera lantzen ari gian proiektua, eta Sagardo Arrutek hori eskaintzen ditu sagardotegiak, mota guztietakoak, Euskal Herri osokoak. Nahiz eta gehiengoak Gipuzkoan Donostialdean kokatu, Nafarroan, Bizkaian, Araban, iparraldean ere badaude sagardotegiak eta hori eskaintzen ditugu gure webgunean bitartez. Eta mota guztietakoak ez, badaude adibidez 8 bat sagarrotegi alojamentua ere eskaintzen dutenak ez. Nekazaletxeri direnak edo hotel ruralak. Eta hori, berezitasun guzti horiek Sagardo Arrut proiektuak eskaintzen ditu, horretaz gain lurraldea, Euskal Herria, bere baliabideekin, produktu turistikoak eskaintzen dira, adibidez, lehen esan genuen bezala, albaolarekin, beste hainbat museoekin, gaztandegiekin ere adibidez produktuak eskaintzen dira, eta horretaz gain ekitaldiak ere, ekitaldiak eskaintzen ditugu herri plaza ezberdinetan, sagardoa, produktua, zein sagardotegia balorean jartzen laguntzen digutenak. Eta hori, webgunean helbidea da 3w sagardoa.eus. Hor behian daukazue, apuntatu, ero bestela argazkitxo bat atera, eta sartu, eta behiratu, eta azkenean, berak esan duena, aukera, zabala, eta produktua, ezin hobea. Ez dakit, erkin, baina, irekitzeko ere, abre fácil daukau. Dana daukau. Bai, hoxe. Lehen beti bestela burrukan ibiltzen ginen labanakien ez da izer. Bai, betxo. Txaka. Hemen dauka. Heldu. Papartxo eta tira hemendik, eta bera bakarrik irekitzen da. Bai, gaina, webgune honetan ere eskaintzen duguna da, sagardoa online erosteko aukera. Baita, sartzen duzu? Bai, hori da. Eta zer da, bertan zaudeten sagardotegi guztiena, ero... Bai, hori da, ez denak, baino badaude sagardotegi, hainbat sagardotegi, erabakitzen dutenak, online ere gure bitartez, gure plataformaren bitartez, sagardoa saltzea. Etxera bialtzen dute? Bai, 24 ordutan etxera iristen zaizu sagardoa. Fresko, ze temperaturatan? 10 eta... Temperatura ambiente, izaten da normalian iristen dena, baina edateko 10... Unai, 10 eta 14 esan duzu, ez? Hori da, 10-13 konsumitzeko prest, baina iristen da, bai. Eta ero gogoratu lehen esan duena, oskailuan izaten baduzu, atara gogoratu ordu erdi lehen batera, ero ez dela oso ona izaten da, iturrien azpien jarri, txorrotan azpien, ura azpien, eta hor fresko.
Bueno, fresko, hori gero erango zahardua, baina aurrena, lehatza euskal zahardoarekin. Ez? Berorrek aurrena. Zer irutzen zaizun. Hau, beru hongo da, Usaia behintzat ikusgarria dauka, Zango izuete, errezeta hau berdina, nire amonak egiten zuen, ardo txuriakin oso goxua, baina hau, hobia. Oso ona, zigor. Bixi do, sardon zapori oin nabaritze zaio, benetan ona. Oso ona. Tope marko dugu nenekin. Bai. Leheno kopanean dezu eta guain baso. Betiko basuaren godeu, ez da? Bai. Bueno, hemen jarriko du lan pixat. Hori daldatzeko. Ikustezu kortxonekin errestu egiten dela ere zerbitzak. Hori invento oso ona. Bueno, horri biltin labanakine, jak batzuk mosten da ez da izer. Bai, leheno laitzezan jendia, bai. Eta gogoratu, zahardo ez dela bakarrik, ondo dago, holako festa egunetan, kilometroak ibilaldean dago zahardo eranin, berda, noski oso ondo. Baina, bueno, oitu gara urte guztian, zahardo ona daukago, eta, bueno, basotxo bat, zuegatik, eta gaur, Donostin, Azpeitin da horre herri guztitan, ondo pasat, eta zahardote dira juten zatenak ere, gozatu. Baina hori bai, euskal zahardoarekin.